Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala dela ospatzeko buru-belarri murgilduko gara literaturan. Ekainaren 5 ez da edozein egun. Ba, txikiaren handitasunetik hasiko gara. 1949an jaio zen Mariasun Landa Errenterian, gaur bezalako egun batez. Batez ere haur eta gazte literaturan egin duen lanagatik da ezaguna, baina feminismoan eta euskalgintzan ere etengabeko ekarpena egiten ari da. Frankismo betean jaio zen Landa eta gizarte langintza ikasketetan graduatu ondoren filosofia ikasketak egin zituen Parisen. 70garren hamarkadan itzuli zen Euskal Herrira, euskalduntzeko asmoz. Ondoren euskarazko materiala sortzen jardun zuen eta erretiroa hartu aurreko azken urteetan EHUko irakasleen unibertsitate eskolan literaturaren didaktika irakasten jardun zuen. Ispilu parean, harro irri egitean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko ezpainetan. 1982garren urtean argitaratu zuen Amets Uhina liburua, eta ordutik aurrera hamarnaka lan argitaratu ditu. Fantasia landu zuen hasieran, bigarren etapa batean errealismo kritikoa deritzon generoa lantzeari ekin zion ordea. Bere liburuetako bereizgarri bat izan ohi da generoaren estereotipoak birplanteatzea, rolen banaketa ez sexista eginez. Horretarako bere lanetan emakumea izan ohi da protagonista eta rol propioak hartu ohi ditu. 2024an Emakunde saria jaso zuen emakumeen eta nesken duintasunari egindako ekarpenagatik. Saria jaso ostean Naizi eskainitako elkarrizketa batean zera esan zuen. Begiak irekitzen dituzunean ez dituzu berriro ixten. Begirada bat kalean, bi hitz itxusiren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izenik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko. Bueno, ba, jaiotzatik heriotzerako bidea egingo dugu, literaturari helduta noski. Gaur duela 51 urte, 1975eko ekainaren 5ean, Gabriela Aresti Segurola euskal idazlea hil zen. 41 urte zituela, gibeleko eritasun batek erasan da. Joan den mendeko euskal literaturaren berritzaileetako bat izan zen Aresti. Euskara galdua zuen baserritar jatorriko familia batean hazi zen, industriak gorakada handia bizi zuen Bilbo hirian. 12 urterekin euskara ikasten hasi zen modu autodidakta batean, eta borroka sozialekin batera Euskal Herria eta euskara bera izan ziren haren lanaren ardatzak. Asko izan dira azken hamarkadetan Aresti ikertzen aritu diren adituak, eta gaur egun bere figurak nolabaiteko berpizkundea bizi du. Oskorrik ez balu Aresti grabatu, Letek bizigaia izar bilakatu, Lourdes Iriondo ez balitz ausartu, izebak ez balitz zinta hura pasatu, ez balitz ertzainak, ez balitz kortatu, Lujanbio ez balitz Maialen eratu, Xalbador ez balitz txistutan altxatu, nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Azken urteetan poetaren argitara gabeko zenbait lan solte agertu dira. Hala nola 1953an espainieraz idatzitako soneto bi edo bere familiaren artxiboan aurkitutako Errota gorria poema, 1955ean idatzia. Errota gorria urte hartako abenduaren 26an idatzi zuen eta eskuizkribuarekin batera argazki bat agertu zen, Osane Zubiriarena. Berari eskainia dago garai hartan poetarekin lehen harreman afektiboa baitzuen. Gabriel Aresti 1953an hasi zen Osanerekin adiskidetzen eta 1955aren amaieran biziago bihurtu zen harremana. 46ko udaberri aldera hautsi zen arte. Berak gorde zituen poetak maitasunez bidali zizkion poema eta argazkia. Baina nola agertu dira orain? Bada, Oxane hil zenean, bere alabak bere gauzak berrikusten ari zirenean. Arestiren obra eta figura ulertzea ezinezkoa da bere konpromiso politiko eta soziala kontuan hartu gabe. Haren lanetan, bereziki Harri eta Herri argitaratu zuenetik, injustiziaren aurkako oihua da nagusi. 1974an argitaratutako liburu horretako Zorrotzako portuan aldarrika poeman bere esaldi nabarmenetariko bat utzi zuen, beti paratuko naiz gizonaren alde. Nire aitaren etxea poema ezagunean ere argi uzten du bere poesiaren intentzio soziala eta poetaren irudi gogoangarri bat da. Esanen dute hau poesia ez dela, baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Arestiren ibilbide literarioan ikus daiteke kontzientzia sozial hori indar gero eta handiagoa hartzen joan zela. Hasierako poesia estilo sinbolista batetik gizarte gaietan oinarritutako eta ulerterrazagoa zen estilo batera igaroz. Arestiren ibilbide literarioan bi aro nagusi bereizi izan dira gaur arte. Aro sinbolista 54tik 60ra eta aro soziala 61etik 75era. Lehenbiziko aroan sinbolismoaren eraginpean poesia zeharkako adierazpide bihurtzen da, heriotzaren presentziaz eta giro ilunez betea, metaforak eta musikaltasuna baliatuz. Bigarren aroan poesia tresna sozial bilakatzen da, argiak iluntasuna ordezkatzen du eta hizkera simbolikoa baztertu. Herrikoia eta ulertarraza lehenetsiz. Arestik injustiziaren aurkako salaketa argiak egin zituen langile klasearen egoera eta euskara defendatuz. Arestik euskal literaturan eta kulturgintzan izan zuen eragina sakona eta iraunkorra izan da azken hamarkadetan. Musikan ere arrasto handia utzi du. Egun da Xanti Mamina, Gora eta Gora beti, Guk euskaraz zuk zergatik ez, San Simon eta Juan San Juda, Guretzat berdin dira, Mikel Laboak, Xabier Letek, Lourdes Iriondok, Urkok Maite Idirinek, Oskorri taldeak herri kantu bihurtutako letren sortzaile izan da. Gora beti, jai gora Lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, jai gora Lapurdi, euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, jai gora. Eta hirugarren idazle bat aipatu behar dizuegu, Federico García Lorca poeta narratzaile eta antzerkigilea. Granadako Fuente Vaqueros herrian jaio zen 1898ko ekainaren 5ean. Eta 38 urte geroago hil zuten Biznar eta Alfakar herrien arteko punturen batean. Frankistek Frente Popular alderdiko militantea eta homosexuala izateagatik atxilotu eta fusilatu zuten. 27ko belaunaldiko kide ezagunenetariko bat da eta 20. mendean gaztelaniazko literaturak izan duen idazlerik garrantzitsuenen artean dago. Bere antzerkiek fama handia dute eta Ramon Maria del Valle Inclán eta Bueno Vallejorekin batera mendeko hoberenak direla esan ohi da. 36ko gerra hasitakoan, Errepublika garaian funtzionarioa izan zenez, Kolonbia eta Mexikoko enbaxadorek beren herrietara atzerritaratzea eskaini zioten, baina García Lorcak uko egin zien eskaintzei, eta Granadara joan zen uda pasatzera. Abuztuaren 19an fusilatu zuten. Gorpua hilobi anonimo batean dago. Señor don Federico García Lorca, Hotel Torrontegui, 21 de enero de 1935. Distinguido poeta, he intentado varias veces. Ederrak gaurko efemerideak, eh? Polita da ekainaren 5a, ez zaizu iruditzen? Ah, bai, ez, polita da, egia da, efemeride bat aipatzea ahaztu zaigu. Gaur, Iñigoren urtebetetze eguna dela. Zorionak, Iñigo, eta aizuz, untzulekin ospatzea baino modu hobegoik ez dago, eh? Zalantzarik gabe Entzule ez eta dagoela. gonbidatuekin. Markel Zeberio musikaria etorriko da gurera, Hego Euskadiko Gazte Orkestraz hitz egitera. Kalean josteko eguna ospatuko dute Ormaiztegin eta horren harira Marijo Ruiz de Azuazo, berdintasun zinegotzi, Rosarito Berasategi partaidea eta Nerea Magallanes kudeatzailea elkarrizketatuko ditugu. Kokaina arrosaz ere hitz egingo dugu Cristian Fernandez Barreras Osakidetzako emergentziako komunikazio arduradunarekin. Ba, entzuleok, gaur ekainak 5 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete! Zuekin Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on? Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1189garrena du, goizak 10:19, ekainak 5 eta gu 3, laster Xabi gurean izango dugu, eta hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan etorri gara hona, entzuleok, dantza eskasa diote gaur. Deskoordinatu gara pixka bat bai. Zera. Sentitzen dugu. Ez da berriro gertatuko. Ba, esandakoa ongi etorri guztioi, Naiz irratian zaretela, bai, bigarren kafean. Maitasun hau ez zela betiko, bizi gabe ez nuen momenturik utziko. Orain ez zaude, zu nere ondoan maitea. Damutzen naiz. Ba, hementxe gabiltza, Kilimak taldearen azken lanetik ezer ez da betiko Durangoko azokan hau dantzatu genuen, eh? Denboraren legera sortutako guztia errautsa bihurtzen da, maite baduzu bera, ez haiz izan ergela, goizero borrokatu, errenditu bestela. Ezer ez da betiko. Abisatu gabe ba. Entzuleok, ba hementxe gure txatean egun on gaztiak, zorionak Iñigo, ederki jarraitu ospatzen, zorionak Iñigote, bueno, Iñigote, Iñigote. Iñigote. Ba, en fin. Egun on, ikusi ez dute Iñigoren alkandora da kostaldekoa. Eh? Zer? Taka. Ze alkandora? Ze alkandora, ze alkandora? Agian argazkiren batean erabili duzu. Igual bai, igual bai. Ta kabina atzo me encantó originals. Xabina atzo oso polita. Gaur da oso polita, Noaren kamiseta. Bai, Mundaka ez dakit zer. Oso guai. Eskerrik asko. Nire maite duta da asteburun gaur Eider kontzertua Beasainen, bihar soinu teknikariko ikastaroa eta iganden deskantsoa. Hilabete eta fiko falta da kostara joateko ikusiko ditut argazki batzuk ze ametsa eta gaur 6 hilabete etxe berrian nagoela. Bueno, Gorka, ba pozten gara, eh? Noiz da jostunan kalea? Kalean josteko. Kalean josteko. Eguna, bai, ekainaren 13an. Dantzan Iñigo eta Goiuri bikain, Noa, zer da hori? Sentitzen dugu, sentitzen dugu. Noaren alde esango dugu Jesukriston gazta-tarta ekarri duela gaur. Hori egia da. Hori egia da. Barkatuta dago. Iñigo eta Goiuri bai, eta gaur ere bertsoa nola ez, Indiokerre hi hi hi, egun on hemen Edita Brokosek, bueno, ba, egun on guztioi, guk gure maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa, eta berez Xabi espero genuen maite dutetan, baina ez dakit, Etorri, etorri, bai. estu ikusten dute, Bai, larrituta bai, ikusten bai. dut. Galduta dabil. Etorrikoa, etorrikoa. Noa, zein da zure maite duta? A ber, atzo ni joan nintzen nere amona etxea bazkaltzea, eta nere amonak askotan edukitzen ditu arazoak telebistarekin. Bueno, egia jende heldu askok igual arazoak izan ditzazkela teknologiakin, ba, ez dieralako horrekin jaio ez. Ba, nere amonak dauka ohitura bat, bronka botatzen digu beti etxen, ni nori nahiko normala iruditzen zait, bueno, dauka ohitura bat nahi duela kanal guztik ordena egotea, hau da, la 1 bat zenbakia izan behar du, la 2 bi zenbakia, hola. Eta atzo zeukan desordenatuta, eta esan zuen, jo, eske, ordaintzen badio teknikari batei etortzeko, nahiko diru eman badiot hortako bakarrik. Nere lehengusuak 5 minututan konpondu zion hoi, <laughs> esan beharra dago gaina gero dirua lortu zuenaren lehengusuak horregatik. Ta, polita iruditzen zait nola, gutzat hain sinplea dian gauzak, gure aiton amonantzat, emateu diala, beste munduko zerbait, nere lehen, esan zion nere amonak, a ber, hoi ikasi zuen ta dena karreran eta esan zion, <laughs> amona, ez. Ta hoi bai polita iruditzen zait. Ba, guri ere bai, guri ere bai. Gauza asko erakusti dizkigutela baita, eh? <laughs> No, en plan, beraiek baita gauza bere. Bai. Bueno, bai. Lehenago beak erakutsi ziten adibidez nola egin tomatea, beak intzuna oso goxoa. Eta orduan ba guk hoi erakutsi genion. Ara, oso ondo. Eta tomate hori... Bai, ja errezeta apuntatuet. Bale, ingo diguzu Bai. egunen baten. Bale, bai. Hola. Baten ekarriko dut. Afaritxo bat ingo dugu. <laughs> Beste bat, beste bat. Imanoli ardoak kenduko diogu, Xabi. Bai, batzuk hemen atzo afarian pixka pasa zian, eh? Dena ez dugu kontatuko, eh? Dena ez dugu kontatuko. Gaurko Xabin kamiseta ez zait gustatzen dio Gorkak. Ara. Bueno, Bai, jo. ezin da beti dena ondo egin. Peter of the Iron da gaur ere. Iron Man. Iron Man. <laughs> Nik nahi dut Originals. Bueno, ba, beste batean izan beharko du Gorka. Zein da zure maite duta, Xabi? Ba, nere maite duta Noak egin duen tarte. Etorri naiz gosaldu gabe. Hola, pixkat gaur kosta zait jaikitzea. Ah, bai, eh? Bai. Ez dakit ze ba. Ah. Eta etorri naiz tripa hutsa eta sartu da, o sartu naizena ikusi dut gazta tarta hori eta esan dut, Zure amak egina. Ez. Eta esan dut, buf, gosaria hemen daukat. Eta gogoratu dit, nik ekarri nuen pasta jendea ze pozik egin zen. Ze jarri zen, nola jarri zen pozik denak eskerrak ematen. <laughs> Kabroia. Ja, hori izango da zure, gure harremaneko hola, momentu hazteko moduko horietako bat, eh? Jendearen hutsunea, esker falta. <laughs> Ez, ez, dena anekdota da. Eta orduan, ba, ni lehenengo zatia ni jan dut. Bai. Eta orduan, eskerrak emateko ona zegoen, eh? Eta ona dago, hor jarraitzen Dago, du. dago, hori da. Norbaitek jan nahi badu, azkar etorri beharko du, eh? <laughs> Ez, ez, hori gorde eta asteburuan, indarrak hartzeko. Que todo este ruido escondía mi nombre. Goiuri Ezeiza Arandia. Kaixo. Zein da zure maite duta? Bi dauzkat, bat serioa eta bestea hola azalekoagoa. Nik ere ba baino gehiago dauzkat. Ah, bai, orduan Txandakatuko ditugu pixka bat. Bale. Hasten zara batekin, gero nik, gero Hasiko naiz azalekoagoa denarekin eta gero amaituko dut horrela sakonago eta serioago eta profesionalago. Ondo iruditzen zaizu? Super. Bueno, ba nik maite ditut ingelesez deitzen diren inside jokeak, hau da, txantxak talde batek bakarrik ulertzen dituenak. Eta asko gustatzen zait, txantxa horien atzean dagoen, ez dakit, psikologia aldetik edo aztertzen baduzu oso polita da, ze balio dute Pixka bat, ba, komunitatea egiteko, harremanak estutzeko, baina gero azken finean txisteak dira, ez? Eta asko gustatzen zait, ba hori, ba daukazunean talde batekin horrelako, ba, hitzen bat, esaldiren bat, gertakariren bat, zuen taldetik kanpo ulertzen ez dena, baina zuen taldean sekulako grazia egiten duena. Eta orduan gaur gertatu zait Naizeko webgunean sartu naizela, eta azalean ikusi ditudala haragi pilotak, Albondigak. albondigak, eta sekulako grazia egin didala. Eta nik badakit jendea gaur beste gure entzuleak, beste Naizeko irakurleak, erabiltzaileak sartu direnean webgunean, ez dutela barre egin albondigak ikusi dituztenean. Baina nik barre egin dut guk hemen, gure lantalde honetan, bigarren kafearen lantaldean, badaukagulako istorio bat albondigekin eta txantxa bat. Egunon! Bulet! Eta orduan, ba, hori asko gustatzen zait, ze ba, hemendik kanpo, albondiga, ja, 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 albondigak ez dira, ez dakit, barrea eragiten duen zerbait, ez? Baina gure artean bai, eta horrek grazia egiten dit. Ba, nik maite dut baino gehiago ditut esan da bezala, baina adibidez lehenengoa aipatu dugu Markel Zeberio datorrela gaur gurera, eta gogoratu dut, Markel Xabi Zeberio musikariaren semea da, bueno, Markel ere musikaria da, inork, eta oso ona gainera, baina duela urte batzuk, eta Markel oso oso gaztetxo zela, Xabirekin harreman handia daukat, eta postal kolekzionisten lehenengo diskorako esango nuke, azken gaua hirian diskorako, nik amonari kantu bat egin nion, amona zenduari kasu honetan, horregatik, lehengoan, hemen kimakekoak egon zirenean, eta ñabardura hori egin nuen ez, amona bizirik duzue eta abesti bat egin diozue, eta oso polita iruditu zitzaidan. Ba, soka konponketa bat behar nuen, eta Xabik hasi zen gauzak probatzen, biolina, biola eta bestelakoak. Ba, hemen txelo bat beharko nuke, eta orduan bere seme Markeli esan zion, aizu Markel, orduan oso oso gaztetxo zela. Partitura bat jartzen badizute, grabatuko dugu, eta bueno, venga ba, eta grabatu zuten, eta oso txukun jotzen zuen ja Markelek, ba, ez dakit, 15, 14, 13 urte ez dakit zenbat zituen. Eta gero Xabik esan zen, jo, ba, Markelen lehenengo disko grabazioa izan dek, hau, postal kolekzionistena. No, ostia, ze ona. Ze ikusten zen eta ikusten da, Markel Euskadiko Gazte Orkestarekin dabil, goi mailako ikasketak egiten ari da, ibilbide musikala egingo den musikari bat izango da, eta nik beti esan ahalko dut, bere lehenengo grabazioa izan zela postal kolekzionisten disko batean. Eta horrek ilusioa egiten dit. Baina beste maite dut badaukat, eta da atzo gauean jaso nuela nere urtebetetze, zoriontze. Ez al genituen txandakatu behar maite dutak. Bai, bai, hori, bai. Bat baino gehiago ez jaso, nik ere bai txandakatu egingo ditugu. Baina, Zuk erabaki duzu. Gorkaren momentua da. Ados. Gorka Santestebanek, Barkatu. atzo. Ze ordenetan, eh? Esan du txandakatu. Hori Zuk bat, da, berak zuk bat, nik bost, gero zuk beste bat. Zuk bat, Gorkak bat. Zorionak Iñigo, zer moduz txuleta, atzoko afaixa, afaldu zenun, hiru lagun beteta. Langileen biltzarra eta zenuten hori bai xerka, zorionak zure Iñigo, piraguarekin batera. Errima hauekin asmatu deta, zure musu bat hor bana, zorionak zure Iñigo, besarka handi bat ona. Xabi, Noa, ez dizue pegatzen hola bertsozale amorratuak izatea? Xabi igual zerbait gehiago? Xabi, bertso saio, zenbat bertso saiotan izan zara bizitzan? Bat. Batean. Bat eta nik bertsoa botatzen. Nik azkeneko aldia bertsolaritzan, bueno, bertsolaritzakin harreman hau eduki nuena izan zan ikastolan, uste dut bosgarren eta seigarren mailan, uste dut, egiten genuela. Hemen Leidorren gero. Hoi da, emanaldi egiten genuen, Hoi da. 2 urtetan, ez dakit baten, egia esan ez naiz ondo gogoratzen. Bat. Baina nik esan beharra daukat, egitan, bertsoak iten ona nintzala, eh? Ona zinen? Bai, baina kantatzen ez. Baina bertsoak iten. Hombre, gaur gure bertso erreferentea, <clears throat> Txirrita kantuan jarri zuena. Etxean dago. Eneko Ez na egongo te. Hori da. Ez na egongo Otamendi. Bai. Baina, tira, hemen berez bertsozaleak eta bertso jakitunak, Goiuri eta Julen dira. Julenek dagoeneko Gorkak kritika egin du, eh? Egia. Esan du, eske ona da esaldia. Gorka maitasunez, baino hankaluzek eta hankamotzak Gernika kuadron baino mutilazio gehiago dago bertso honetan. Gorka, mila esker, hankaluze eta hankamotz, errima asonante eta disonante, baina, bihotzetik, egindako eta jasotako bertsoa, beraz, eskerrik asko. Eta, beste entzule batek Gorka esan digu, Gorkan bertsoai presioa nabari zitzaion kantakeran. Nabari da, nik estutu dutela esanez, Gorka hemen errimak behar du. Gero, bertso honetan nabari da ezagutza bat, eta hori oso garrantzitsua da, bertsolariak, ezagutu behar du, gai ugari, ezagutu behar du bizi den gizartea, jaio duen herria, eta Gorkak ezagutzen du gure errealitatea, ze bazekien atzo txuleta gafalduko genituela. Bai, esan behar nuen. Goiurik story bat igo zuen sukaldean ari ginela, eta jarri zuen langile batzarra, o biltzarra, langile biltzarra, Gorkak ere hori txertatu du. Bai. Aipatu du piragua opari modura, badakilako nik asteazkenean piragua bat oparitu niola neure buruari. Igual astean zehar jun da apuntek Informazioa ondo hartzen, bildu du, eh? eh? Bai, bai, ondo ari da, eh? Egia esan kategorikoa. Bai. Eta hemen txatean Gorkak bertsoa jarriko duzu? Noski Gorka, oraintxe jarri dut. Orain dela minutu batzuk galdetu du Gorkak, eta hortxe bertsoa. Ba, Goiuri eskapatu zaigu, baina laster etorriko da, baina nik maite dut gehiago banituela aipatu dut, eta maite dut, atzo afaltzeko deia egin, eta espero baino jende gehiago biltzea, ze egia esan kuadrillan, batzuk eta besteak ez dakit zer, eta berez atzo afaria egiteko asmorik ez genuen, baina konturatu nintzen gaur kontzertua dugula, esan ezin tarroka, formato akustikoan Janire eta biok ariko gara Hondarribiako itsas auditorioan, arratsaldeko 7:00 ekitaldi eder batean, gure ustez, festek behar luketela irudikatzen duen, festa edo ospakizun eder batean, sari banaketa batean, joaz, eta beraz atzo inprobisatu genuen, egingo dugu, gaur, da nik, bueno, gaur nik piraguan ibiltzeko asmoa nuen, Errobira joan nintzen, han, ez dakit muga inguruan, edo Irunen, edo, ez dakit afaltzeko asmotan, baina, planak aldatu genituen, erresagoa zelako, denok elkar topatzea. Eta <clears throat> nere piraguako lagunei esan nahi zue, azkenean jo, bia, egingo dut plana afaltzeko hemen, baina nahi baduzu egon bi hau da zaudete, denek baietz esan zuten, hantxe etorri ziren David, Ines, Aitor eta Gorrixe, kuadrillako asko ere animatu ziren, bigarren kafean hemen afari bat ez dute barkatzen, eta kuadrilla guztia ere elkartu ginen, ere beste lagun batzuk, hau eta beste, bueno, hogei elkartu ginen atzo afaltzen, eta daukat pixkat kargatuta hemen, sorbalda gaina, Kubataren besoa? 10 kilo txuleta erretzeaz. <laughs> Jaten duzue gero, eh? Ez, gehiegi jarri zenuen, eh? Bai, Bai. Gehiegi jarri zenuen, bai. Asko zegoen, egia esan. Ya estamos. Oain gaina, gehiegi. Ez, Bai, baina horrela baina dena jan genuen, eh? Bai, baina Zintzo, horrela dena jan ikasten da, horrela ikasten da. Hurrengoan beste 20 elkartzen garenean, txuleta kopurua egingo dugu pixka bat, pixka Goiuri, bat. badakizu zer? Zer? Hobe dela txuletatxo bat sobratu zen atzo. Ah, bueno. Hobe dela txuleta hori nik frigorifikoan daukat, asteburua luzea da. Ah. Ah, jo, ni uste nuen hemengo frigorifikotik aterako zenuela eta bazkaria hemen egingo Bai, Baina hemen ez daukagu hemen txuleta, ya está, eh? kilo eta pikuko txuleta bat egiteko, eta gainera haragi gorri dosia pixka bat, kontrolatu behar dugu. Baina lasai, hurrengo astean frigorifikoan hola pixkat, badakizu madurazio altuko txuletak orain modan daudela, hau Lander Cornagorekin hitz egin dugu. Asteak kamaran pasatzen duten txuletak eta zapore gehiago hartzen dutenak frigorifikoan astebetetxo ondo etorriko zaio txuleta horri. Datorren astean bazkaritxo bat egiteko. Goiuri, zure maite dut txandakatu hori. Bai, orain bai. <laughs> Bueno, kontua da Topatu dudala, 1995eko ekainaren 5ean, hau da gaurko egunez, gertatutako, bueno, gertakari baten berri topatu dut Naizeko artefaktuaren bilduman, eta oso interesgarria iruditu zait. Kontua da, egun batzuk lehenago, ez? 1995eko ekainaren 5a baino egun batzuk lehenago, gizon bat Ibarran, hemen gure alboko herrian, saiatu zela neska gazte bat bortxatzen. Eta saiakera egin zuen, baino bizilagun bat atera zen, eta bizilagun batek eragotzi zuen, ba, bortxaketak aurrera egitea, ezta? Hori lehenengo gauza. Nere maite gutean eskerrak bizilagun hori agertu zen. Baina kontua da, bueno, la bizilagun hori agertu zen eta, ba, bazekitela bortxatzailea zein zen, gizon hau zein zen. Eta orduan, egun batzuk beranduago, Tolosako eta Ibarrako emakume talde bat elkartu egin zen, eta ja nahikoa taldetxoa osatu zutenean, joan ziren gizon honek lana egiten zuen lekura. Eta lana egiten zuen, bueno, eraikin baten lanetan zebilen eta aldamioetan zebilen. Eta orduan emakume hauek, Tolosako eta Ibarrako emakume hauek, aldamioen artetik sartu ziren, erasotzailearen bila, erasotzailea saiatu zen izkutatzen, baino ez zuen lortu ihes egitea, ze pentsa, bueno, bera bat zen, eta emakumeak, ba, taldetxo bat, harrapatu egin zuten, eta gizonak aitortu egin zuen egindakoa. Hala ere esan zuen, bueno, baina eske alkoholaren eraginpean nengoen, bueno, aitzakiak. Eta orduan badakizue zer egin zuten emakumeek? Prest zeramaten pankarta bat jartzen zuena Francisco Sánchez erasotzailea. Eta orduan eraman zuten Ibarrako eraikin hartako andamiotik Tolosako epaitegiraino, hola, prozesioan gizona oinez, bere buzoa, laneko buzoa jantzita, eta atzetik emakume talde bat pankarta erraldoi batekin, Francisco Sánchez erasotzailea jartzen zuena, eta eskoltatu zutenepaitegiraino. Eta epaitegian deklarazioa hartu zion epaileak eta atxilotu egin zuten, eta kontratatu zuen enpresak Ibarrako eraikin horretan lan egiteko, bueno, ba, berehala kaleratu zuten. Eta iruditu zait, batetik irudia dela, oso potentea. Gainera hemen, nola, entzule batzuk streamingez jarraitzen duten erakutsi egingo dizuet, ze benetan da, ba, oso deigarria. Hementxe daukazute, ikusten duzue gizona bere buzoaz jantzita, atzetik emakumeak, beraien, pankartarekin, oso, oso, oso interesgarria. Eta, iruditu zait, ekintza bat, batetik zoragarria nola elkartu ziren emakume horiek, ba, salaketa hau egiteko, nola antolatu ziren, eta nola ekintza kolektibo bat egin zuten, ba, benetan, salatu behar den zerbait egiteko, ez? Gizon hau saiatu zen neska gazte bat bortxatzen, eta herriko emakumeak han egon ziren, ze ez zuten baimenduko gizon honek ez neska hura, ez beste edozein emakume erasotzea, eta orduan ere maite dut beraiei emakume horiei eskaini nahi diet, eta antolakuntza feministari. Itsas bazterrean eman zenidan hitza, apar gainean bitxa, uhin gailurrean, hodeitzan aingura, itsasoan euria, maite berba zuria, promes eder hura. Inoiz inork ikusi ez duen. Ara Marijo Iturbek idatzi diguna gure txatean, nik jango nuke txuleta hori gaur nire urtebetetzea baita, ba, Marijo, Tolosara bazatoz gure oparia atzo jan ez genuen txuleta hori izango da. Eta gure beste Iturbe non dabil? Jakin egin nuke. Hori esan dugu. Eneko zertan eta non dabilen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Otros once bonitos que veo en San Juan, disfrutando de todas esas cosas que extrañan los que se van, disfrutando de noches de esas que ya no se dan, que ya no se dan, pero queriendo volver a la última vez que a los ojos te miré y contarte las cosas que no te conté. Se parece a mi crush. Y tirarte las fotos que no te tiré. Bueno, hemen diote Enekok gaur Marijorekin gosaldu duela. Oso goiz, por cierto. Beraz, fresko xamar, edo fresko plantak egiten. Amaren aurrean. Antzerkia egin behar, ondo portatzeko, ez? Ama ez, izeba. Izeba barkatu. Izebaren aurrean. Bai. Entzuleok, 10:43 ditugu eta gai bati heldu behar diogu. Pixkat nahi eran eta gehiegi edo gauzak serioegi hartu gabe, zela kasita, Bad Bunnyren kontzertuetako zona VIP horretan gertatutakoa edo gertatzen denarekin polemika handia sortu da. Gauza batzuk kontestuan jarri behar dira, da kasita ez da berria, Bad Bunnyren jiran aspaldi dagoen elementu bat da. Bad Bunny Espainiar estatuan dago eta horrek akaso hedabideen atentzioa ere, piztu egin du batetik. La casita bada zona VIP bat, badituena gauza batzuk kritikatu daitezkenak ez, kritikatu behar direnak. Uste dut gauza batzuk oso garbi utzi behar direla. La casitako gauza batzuk gaizki daude. Eta niretzat polemika guztiaren akats nagusia izan da, eta dagoela hainbat jende hori ez onartu nahi izatean, eta gainera hori feminismotik ez onartu nahi izatean. Gauza bat da, kritikek neurri bat behar dutela, gauza bat da la casitak, ezin duela, Sí, baina lehenengo egin behar da kasitaren azalpen, Bai, oraintxe. bai, testuingurua gehiago. Bai, banoa. Horretan ari naiz. Ez, bai, ez, nola, zuk egingo duzu. zara? Ez, nola, baina sartu zaren Bueno, ari naiz azalpen bat egiten. Ados, ados. Mi qué dulce, hoy yo quiero beber, beber, beber y hablar mierda hasta que me expulsen. Estoy bien loco, estoy bien loco. Ba, egia esan ez dakit nora ari nintzen, ja, así que Goiuri esplikatu zer dan la casita. Ah, ados, ez, jo, iruditu zait, kontzeptua azaltzea garrantzitsua zela, zer nola ari zinen esaten la casita kritikatu egin behar dela, ba, agian entzulek ez dakite. Bai, eta nere asmoa zen kontzeptua azaltzea. Ados? Ez haserretu, Iñigo. Bai, ze gaur goizean gu geratu gara, nik azalduko nuela hau. Hasi naiz azalpenetan. Hortan ari nintzen. Ados? Eta ba, egin zuk azalpena la casitarena eta gero nik iritzia emango dut. Oso ondo. Edo eman zuk. Ez, bai, oso ondo. La casita da elementu bat, Bad Bunnyk erabiltzen duena bere biran, da etxe arroxa bat Puerto Ricoko etxeei erreferentzia egiten diena, eta berak eszenatokiaren erdian, jartzen du. Duela hilabete batzuk, estrenatu zen, lehenengo aldiz Puerto Ricoko kontzertuan, erabili zuen udaran, eta bueno, da eszenografiaren parte, ez? Eta da Debí Tirar Más Fotos World Tourreko, ba, irudi nagusia, eta ba, bertan ja egin zen are famatuagoa, eta bereziki, ba, erabili zuelako etxea baita ere, Super Bowleko bere ikuskizunean, ez? Eta, kontua da, zer gertatzen da etxe honekin, ze ez da bakarrik dekorazio hutsa, ez? Etxe horretara gonbidatzen du jendea. Bad Bunnyk edo Bad Bunnyren lantaldeak, ez dakigu zeinek aukeratzen dituen, ez dut pentsatzen gauero kontzertu guztietan Bad Bunnyk berak, Benitok berak egiten duenik zerrenda bat esanez, hauek gonbidatu, pentsatzen dut hor lantalde bat dagoela produkzioan lan egiten duena, eta horretara dedikatzen dena. Eta orduan ja bihurtu da kontzertuaren, ba, ez dakit, erakargarritasun puntu bat bezala, jakitea ea gaur nor dagoen etxetxo horretan. Jada ez bakarrik, ba, kontzertuak berak sortzen duen ikusmina ez, baizik eta ja, gauero, ja badago elementu bat berria dena, nahiz eta setlista bera izan, elementu bat berria dena dela, ba, jende berria joango dala etxetxo horretara dantza egitera. Eta kontzertuko zati batean, Bad Bunny joaten da etxetxora eta etxetxotik abesten du. Eta orduan, ba, hori da etxetxoa. Eta ba, ikusi ditugu etxetxoan, azken egunetan, ze Madriden 10 eguneko horrela egonaldia. Egin du Bad Bunnyk eta ba, hantxe agertu dira, ba, ez dakit, Ester Expósito aktorea, Ibai streamerra, Marta Ortega Zarako jabea, Lola Lolita eduki sortzailea, bueno, horrela, jende ezaguna. Eta hori da la casita kontzeptua. Eta polemika sortu da la casitaren inguruan. Zergatik sortu da polemika? Bueno, ba, arrazoi ezberdinengatik. Batetik klasismoa kritikatu zaio, bertan edonor ez dagoelako. Bestetik matxismoa kritikatu zaio, gorputz normatibo eta femeninoen festa bat delako. Kritikatu zaio iristezintasuna, alegia eduki sortzaile, gizarteko posizio ekonomiko altuko jendea, han zegoen Amancio Ortegaren alaba. Ez dakit, horrelako gauzak gertatzen dira la casitaren inguruan, baina batez ere niri atentzio eman didana izan da kritikaren ondorengo erreakzio hori, ez? Zuk la casitan errealitate guzti guztiak mahai gainean jartzen hasita egoteko beste aukera bat badaukazu, eduki sortzaile, aberats edo aktore ezagun izan gabe. Eta da fisikoki normatiboa izatea eta emakumea izatea. Bad Bunnyren lantaldea, Goiurik esan duen bezala, badago talde bat hor gauza hauek kudeatzen, noski ez dago Bad Bunny hau kudeatzen zuzenean. Baditu pertsona batzuk, bi behintzat ikusi dira bideotan, akaso gehiago badoazenak por ahí, neska guapak fitxatzen. Eta irizpide batzuen arabera, irizpide ondo normatibo eta ondo matxista batzuen arabera, neska horiek la casitara eramaten. La casitan ikusi ditugu eztabaidak eduki sortzaileen artean, ikusi ditugu eztabaidak eduki sortzaile ez diren eta eduki sortzaileen artean, ikusi ditugu, bueno, ba, reggaetoia edo bestelako estiloak dantzatzen hainbat emakume, bereziki emakumeak, eta honek kritikak piztu ditu. Eta hemen eztabaida zabaldu nahiko nuke, ze nik uste dut gauza batzuk kasitari kritika dakizkiokela. Ehiza itxura hartzen diot edo ehiza usaina hartzen diot nik, zure lantaleko bi tipo doazenean tipak arrantzatzera. Uste dut hau dela hitza, arrantza bada, edo ehiza bat. Hauek onak daude, hauek normatiboak dira, hauek ez dakit zer eta badaramatzat etxera. Eta hor uste dut nahastu direla gauza asko, ze jo, Bad Bunny kritikatzen da arrazismotik. Edo, gure dantza kritikatzen da matxismotik. Hombre, maitiak bai, badago noski matxismo estruktural bat, dantza askatasuna, gaizki ikusiko duena, badago, arrazismo estruktural bat, Bad Bunnyren letrak ulertzen ez direla esaten denean, noski ez dituzu ulertzen zuk, ez zarelako Puerto Ricokoa eta ez duzulako horrela hitz egiten. Bai, hau badago, baina, hombre, etxetxo batean Bad Bunny igotzen baldin bada eta baldin baditu 20 emakume inguruan dantzan haren bat bailitzan, 20ak txuriak, 20ak normatiboak, 20ak estetika konkretu batean berarekin dantzan, igual horren kritika ez da bakarrik arrazakeria eta matxismotik eginda. Igual badago zerbait hor kritikatzeko, ez? Nahiz eta denok buruan izan, baietz badagoela noski begi heteropatriarkal bat, joera gehiago izango duena, emakumeen dantza askatasun hori kritikatzeko eta bar. Eta estilo konkretu batzuk klasismotik gehiago kritikatzen direla, eta reggaetoia bada, bueno, ba, nolabait klase ikuspegi batetik oso goran kokatzen ez den, eta bueno, ba, ba beste kiras batzuk har ditzaken kritika bat. Baina, hombre, la casita horrela bere horretan defendatu ere uste dut zaila dela defendatzen. Gero hitz egingo dugu, ze aldaketak egon dira, eta beste, hau ere kuriosoa da, claro, hain normaltasuna lortu dugu beste gorputz mota batzuk sartzen. Bazela nolabait aldarrikatzen zen gauzatako bat, ez, normatibotasun hori. Baina, guau, la casita jarraitzen du izaten espazio esklusibo bat, non nahi duzun egon bai ala bai honengatik edo haragatik, ez? Ez dakit ze iritzi sortzen dizkizuen gatazka honek. Nik, barkatu, nik irakurri ez baita, nik ez nekina zan, bueno, ikustea ez, daola zein, bueno, inspiratuta esan dezakegu Puerto Ricoko etxe bet tradizional baten, hoi ustea, eta, bueno, daola nolabait sinbolizatzeu, ba, ez dakit, Puerto Ricoko sustraiak auzoko. Auzoko bizitza, lagunartekoa, baina nik ez nekiena zan, inspiratu zala Bad Bunny benetako etxe baten, eta jabeak salaketa bat aurkeztu du. Bai Bad Bunnyri eta bai bere taldeai. Ze hasieran, bueno, Hau nik ere nekien, eh? Nik ez nekien, eta oi, gainera ez da kontatzen. Jabea, oi, esan zuen, hasiera baten, inspirazio bat zala bere etxea, baina azkenen izan dala, ba, etxe bizitzan erreprodukzio oso antzeko bat, eta irakurtzetenagatik hasieran, boi, etxean irudia, estetika erabiltzeko akordio jakin batea iritsi zian, baina etxearen jabeak dio erabilera hori askoz haratago joan dala, eta ez zaio asko gustatu nola erabili duten, esan dezakegu bere etxean irudia bezala, eta hoi. Nik datu hau enuen, ziurrenik hemen ere interes ekonomikoa ere egongo da. Hombre. Hombre. Bueno. Eta gero hemen dago, ba, bueno, ez dakit, hasteko aipatu dudan horren inguruan iritzirik edo gehitu nahi duzuen, edo nire iritzia eztabaidatu, ez dakit. Ez, egia esan, niri kontu honekin hainbat gauza gertatu zaizkit. Bat, harrituta nago ze oihartzuna izan duen. Egia da agian Bad Bunnyk dauzkala nik pentsatzen nuena baino jarraitzaile gehiago, eta egia esan harrituta nauka honek ze oihartzuna izan duen, ze aldi berean ez zait iruditzen zerbait berria, ez? Osea, La Casitan agertzen dana da beste artisten bideoklipetan gertatzen dena baita ere, ez? Hau kontzertuan gertatzen da, baina bueno, bideoklipetan beste, Bad Bunny zaratago, bideoklip bat egiten dizu beste abeslari batek, eta bideoklipean emakume batzuk agertzen baldin badira, emakume horiek dira guztiz normatiboak, ez? Eta horrek ez du hainbesteko arrabotsa sortzen, eta orduan, lehenengo barritu egin nintzen, ikusitakoan, baina eztabaida interesgarria, iruditzen zait. Gustatu zait, claro, 10 kontzertu esan dugu, ez? Madridean 10 kontzertu jarraian egin behar zituen. Lehenengo kontzertuan, ba, agian, berrikuntza da eta ikusten duzu, bigarrenean ikusten duzu errepikatu egiten dela, eta ja hirugarrenetik hasi dira, Bad Bunnyren taldekoak aldaketak txertatzen, ez? Eta orduan gustatu zait publikoari, entzun egin diotela, eta orduan, honek erakusten du kexatu egin behar garela eta zerbait iruditzen bazaigu, ba, ez dagoela oso ondo, ba, zuk, bueno, bakoitzak bere lekutik, ba, erabili dezakezula zuk zure Instagram kontua edo zure, ez dakit, gertuko hedabidera gutun bat bidali edo dana dalakoa, ze gero, bueno, ba, musikari eta hain musikari handien taldeek, ba, badaukate komunikazio taldea, publizitate talde bat, eta jende horrek irakurri egiten du jendeak zer esaten duen, eta gero aintzat hartu dezake, beraz, ba, batetik eskerrik asko kexatu den jende orori, ze horrek balio izan du La Casitan, aldaketak txertatzen, joateko. Niri, eztabaidaz haratago benetan, argala, ile horia, txuria edo, itxura aldeko eztabaidaz haratago pena gehiago ematen dit, famatua izan behar zarela bertan egoteko. Eta ez dela erabiltzen, beste nolabait aztertuta Bad Bunnyren jarraitzaile anonimo, baino benetan jarraitzaile sutsu diren, bueno, benetan famatuek ere izan daitezke jarraitzaile sutsu. Bueno, Jarraitzaile sutsu bazara baduzu aukera bat. Bai. Eta da, bueno, badaude bi aukera, barkatu. Bat, benetazkoa, ez? Hor badago Osea, nik irakurri nuen gertu baldin bazaude, zu, jarraitzaile baldin bazaude, uste dut gertu baldin bazaude tokatzeko aukera daukazula. Bai, baina hor dago beste faktore bat. Gorputz normatiboaren tranpa. Bai. Baina hori da aldatzen hasi direna, eta orduan, ba, uste dut bide honetik doazela, eta aldatzen baldin bada batetik, entzule anonimoak gonbidatu, ze benetan, ba, oso, ba, ez dakit, zure entzulegoa eskertzeko modu bat da, ez? Ba, zuk dauzkazu, milaka eta milaka jarraitzaile eta entzule, eta beraiei eskertzeko modu bat, bai, zu, bai, gonbidatuko zaitut, leku privilegiatu honetara nere kontzertuan, bai, oso ederra iruditzen zait, eta are gehiago egiten baduzu, gonbidatuko zaitut, eta ez zaitu gonbidatuko soilik, ederra zarelako kanon estetiko batzuen arabera, baizik eta, aniztasuna bilatuko dugu, eta orduan entzuleak ekarriko ditut, eta entzule, anitzak. Hor arazoa bestelakoa da. Estrategikoki oso ondo pentsatuta dago, Bad Bunnyren kontzertutik ikusi dugu gehiago La Casita, kontzertua bera baino. Horregatik hori esan dut lehen, azaltzerakoan, estrategia badela erakargarritasun ba, jendea erakartzeko, eta orduan zuk ja, ba, ez dakit, nik ikusten badut bideo bat kontzertu batekoa, ba, ez dakit, Rosaliak atzo abestu zuen, bueno, ez, Rosaliak ez, ze, hor beste teknika bat erabiltzen du, baina, Coldplayek. Atzo lehenengo kontzertua eman zuen Bartzelonan. Ikusi ditut bideo batzuk eta oso ondo. Igandean beste kontzertu bat eskaintzen du eta ja nola larunbatekoak ikusi ditudan, ba ez naiz berriro sartuko ikustera. Baina Bad Bunnyk egin duena da sartu eta ikusi larunbatean nor gonbidatu dudan La Casitara, eta igandean bideoak agertzen zaizkizunean berriro ikusi ze ja aldatu da. Aldatu egin da. Dala pixka bat Rosaliak konfesionarioa kontzeptuarekin egin duena bere jiran, eh? Kontzerturo gonbidatzen zuen pertsona bat, eta elizetako konfesionario moduko bat imitatzen zuen, eta orduan konbertsazio bat edukitzen zuen pertsona batekin. Eta hori ere bada, osea, azkenean estrategia antzekoa da, ez? Horrek sortzen du, ea gaur Lyongo kontzertuan nor joko duen Rosaliak Egia da eszenatokira. badaudela errepikatzen duten famatuak, baina ez dira asko izaten. Bai, hori ere, bai. Claro, hau dena kontestuan jarrita ere, ari gara Bad Bunnytaz hitz egiten. Eta inork ez dezake, o ez luke espero behar, Bad Bunny izatea, ez dakit, gure aldarrikapen soziopolitikoen aldarri. Nahiz eta batzuk egin dituen. Bad Bunny izan da, Trumpen aurkakoa, ICEren, edo polizia migratorioaren aurkakoa, imperialismoa nolabait kulturalki ere borrokatu duena, bere diskoan, hau hitz egin dugu, bere film laburrean, bere jarreran, Super Bowleko emanaldi horretan. Eta noski hemen gerora beste kritika bat sortu zen, eta zilegi da, eta uste dut espazio bat behar duela. Bad Bunnyren Super Bowleko ekitaldi hori, bada oso interesgarria politikoki, eta hemen aztertu genuen, bada era berean erabat boterearen, establishmentaren, kapitalismoaren eta Estatu Batutako, mugimendu indartsuenen menpe dagoen, festa bat. Eta hor barruan kokatu zara, bai, eta hor barruan duzun boteretik egin duzu hau. Bueno, ba hor kontraesan bat egon daiteke edo kritika bikoitz bat egon daiteke, baina Estatu Batutako sektore kontserbadoreak iletatik tiraka ari ziren Bad Bunny ikusi zutenean Super Bowlen. Beraz, bueno, eztabaida dezakegu hontaz, izan daiteke, nolabait, errexegia asumitzea, ze ona den Bad Bunny hau egiten, eta hortara nindoan, bueno, Bad Bunny ez da Che Guevara. Barkatu. Noski ez ez. Hori ez da horrela, eta Goiurik azaltzen zuen bezala, bere marketing, taldea, da oso marketing talde ona, eta lortu dute hau dena gertatzea eta gu hontaz hizketan aritzea. Niri guzti honetan gehien. Baina zuk uste duzu Bad Bunnyk Che Guevaratzat duela bere burua? Ez. Ah, ados, ados. Ez, ez, ez. Bale, bale. Eta era berean iruditzen zait badela. Mundu mainstream, gordinenean dagoen musikari kontzientziadun horietako bat. Nik iruditzen zait baduela kontzientzia bat. Eta beste gauza bat, hemen, eta badago, aipatu dudan bezala kritika bat, klasismotik, eta batez ere kritika bat arrazismotik Bad Bunnyren kontra, eta reggaetoiaren kontra estilo bezala. Bueno, Bad Bunnyk azkeneko lanetan erakutsi du reggaetoietik haratago joateko gai dela, lortu du Puerto Ricoko musika tradizional edo folklorikoa, salsa eta bestelakoak, txertatzea zeharka bere diskoan, eta niretzat Bad Bunny da tipo bat talentu musikal handiarekin, nahiz eta jendeak esan gaizki kantatzen duela. Hartu zuek Bad Bunnyren karaoke bat eta hasi kantatzen horren gainean Bad Bunny kantatzen duena, eta ez da erresa. Behar da sona, behar da, kultura musikal, folkloriko hori, behar da tumbao, behar dira gauza batzuk, ez direnak hain erresak. Niri behintzat hain erresak egiten ez zaizkidanak. Baina hasi nintzen txorra bat egiten inauteri batzuetarako, eta esan, bueno, hemen Bad Bunnyk badu zerbait, igual gorputzean falta zaiguna, ez? Bueno, hori gertatzen da askotan, abeslari gazte eta mainstream bihurtzen balin bazara, Taylor Swifti gertatzen zaio hau, asko, konposizio aldetik ez da erresa idaztea Taylor Swiftek idazten dituen letrak, baino asko gutxiesten da, eta jende askok edukiko du sentsazio hori. Ba, Bad Bunnyrekin orain Iñigok esaten zuena, ez? Bad Bunnyren, Bad Bunny abestea ez da hain dirudiena bezain erresa, eta burura etorri zait hori, Taylor Swiften letrak idaztea ez da dirudiena bezain erresa, baino badaukagu horrela zerbait oso mainstream egiten denean, eta eso agian, poparen espazioak hartzen dituenean, ba gutxietsi egiten dugula. Bai, eta nik amaitzeko, eta bai hemen iruditzen zait gauza bat gertatu dela, pixka bat larria, eta da, azal askotan oso fina daukagula, eta badakit kritika ere oso erresa egiten dela, baina Bad Bunny kritikatu daiteke, La Casita kritikatu daiteke, eta Esther Expósito kritikatu daiteke, matxismoatik egin gabe, ze badirudi Esther Expósito kritikatu den lehenengo momentutik, ez, ja badago matxismoa, bueno, a ber, barkatu, maitia, zaude ehiza femenino batean, etxe esklusibo batean, dantzan, 30 emakume, tipo boteretsu batekin, bueno, ba, igual badago kritikarako espazio bat. Ez dut esaten, Doakoa denik hau, eta ziurrenik egon direla kritika batzuk lekuz kanpo zeudenak. Baina, hombre, gorputzen kosifikazioaz hitz egiten dugunean, eta Ester Exposito berak hitz egin izan du, kosifikazioaz eta beste, eta gero zu hor esponitzen zarenean, bueno, kritika zilegi da. Eta horren aurrean egon diren reakzio batzuk, eta Ines Hernan ere ikusi dut, bueno, ba, hainbat gaietan erreferente izan dezakeguna, jo, Bad Bunnyren gai honekin, Bad Bunnyren defentsan eta esaten nuen, jo, bale, zure guilty pleasure-a da. Baina zure guilty pleasurearen aurrean isilik gelditzea ere, bada eskubide bat, edo bada aukera bat. Hemen, badago kritika bat zilegi dena, eta horren kontra erreakzionatzea modu hain erreakzionarioan ez da batere lagungarria, ba, igual asumitu behar da. Bai, begira, ez gara perfektak eta listo, ez ezer pasatzen. Noski denok dauzkagu gauza hauek, niri leporatuko dit Goiurik kontzertu batean kamiseta kentzea badela espazio maskulino bat sortzea, eta jo, ba, ja, ba, igual ez hainbesterako edo bai, baina igual hausnarketa egin behar duzu eta esan, ostia, ba, bai, ba, bale, hemen badago zerbait, ez? Eta onartu, eta iruditzen zait alde hortatik egon dela onarpen gutxi. Eta La Casita bazela leku bat, ez zegoena oso ondo, eta ez dana ondo egongo, nahiz eta orain gorputza ez normatiboak txertatu. Orduan, uste dut kritikatu daitekela horrelako zerbait, matxismotik edo arrazakeritik, nolabait kritika hori desitxuratu eta zilegitasunak kendu gabe, Rosalia kritikatu daitekeen bezala, retrogradatzat, kristautasunaren zuritzetzat, edo beste hainbat, arrazoitzat, edo kapitalista, gehiegikeriaz, hor matxismorik egon gabe. Eta uste dut espazio horiek ere ulertu behar ditugula. Ba, ni puntu batera arte agian ados egon naiteke, baina niretzat kritika hauetan bai, egon dela matxismoa. Bueno, matxismoak zeharkatzen duelako, gure egunerokotasuna, eta hemen badago, matxismoa eta badakizu zertan dagoen matxismoa, zuk jartzen baldin baduzu edozein bilatzailetan Ester Exposito La Casita agertuko zaizkizu 100.000 emaitza, ze asko kritikatu da Ester Exposito La Casitan egotea, eta jartzen duzu Achraf Hakimi La Casita, eta agertzen zaizkizu 8.000, emaitza. Eta askoz gehiago ari gara kritikatzen Ester Exposito, Achraf Hakimi baino, eta Hakimi futbolaria, Madrideko futbolari ohia, Ohia. Oker ez banaiz, gaur edo bihar eseriko da epaitegi batean emakume bat bortxatzeagatik. Eta uste dut, eztabaida honetan hor ere matxismoa, badagoela, ez? Askoz gehiago, kritikatzean, ba, adibidez Ester, Esposito, emakumea, eta ez Achraf Hakimi gizona. Eta, bueno, zalantzarik gabe hemen salatzeko, norbaitek gonbidatu duela, orain epaitegietatik pasa behar duen gizon bat, emakume bat bortxatzeagatik salatuta dagoen gizon bat, gonbidatu du norbaitek La Casitara. Eman dio espazio bat eta niretzat, askoz kritikagarriagoa da norbaitek eman izana espazio bat Hakimi hor egoteko, Maria Leonek perreatzea baino, han Bad Bunnyren kantekin. Bai, ados nago, Julian, ez zaizu iruditzen autokonplazientzia bat ere badagoela hemen? Nola badagoen zerbait kritikagarriagoa justifikatuko dugu bestea? Edo ez ote dago ardura bat ere La Casitan egotean horrelako bortxatzaile edo erasotzaile bat han dagoenean eta ardura hori ere onartu behar dugula. Horregatik esan dut ados nagoela puntu batera arte zuk esaten zenuenarekin, baino, ba, niretzako ezin, osea, kritika hauetan ere begirada matxista bat badagoela, Zalantzarik gabe. ez, osea, ez, ezin Aipatu dut, eta Ester Exposito jaso dituen kritika asko bai dira matxismotik, eh? Pila bat. Esan dut. Ba, eske emakume horrek ezin du ezer egin, matxismo olatu bat, jasan gabe, zergatik baita ere ederra delako. Osea, ederra delako eta bere gorputza, hainbat telesailetan sexualizatuta agertu delako, eta orduan ja, nola emakume horren gorputza sexualizatu dan telesail batean, guk gizonok, pentsatzen dugu gorputz hori gurea, denona dela. Eta are gehiago, arrazakeria hor badago zeharka. Gure, erreferente estetiko, erotiko nahi baduzu, ja, ze aipatu bezala oso sexualizatu da, aktore hau, ohain zuria eta hain gure arrazakoa den hau badago hor, latinoamerikar tipo boteretsu honen festa horretan, eta uste dut horrek ere nolabait, azkura ere sortzen duela hainbat sektoretan. Beraz bai, ados nago, eta nik, aipatu dut lehen ere, badagoela noski matxismo hor zeharka, baina batzutan, bueno, ba, onartzea, bai, agian hau etxe honetan egotea lekuz kanpo zegoen ere, Bueno, badela aukera bat. Eta aukera hori galdu egin dela iruditzen zait. Ez da larriena ziurrenik, edo ez da larriena, garbi dago. Eta kosifikazio hori gizartean ematen da egunero, badakit. Baina, jo, batzutan kritiken aurrean erantzunak ere, bueno, pixka bat, autokritikoagoak ere izan ote daitezken. Hor nahi nuen, nolabait azpimarra egin edo. Baina tira, gehiegi hitz egin dugu dagoeneko Bad Bunnytaz. Bueno, eta oraindikan. Ez, gehiago hitz egingo dugu. Bai. Vale. Agua, nadie se entera. Baby, te voy a dar una vuelta por la playita. Te voy a llenar de besitos la carita. Un día conmigo es lo que tú necesitas. Sonriendo tú te ves más bonita. Baby, te voy a dar una vuelta por la playita. Te voy a llenar de besitos la carita. Contigo me siento distinto. Hay algo cuando nos miramos y en el pozo nos dimos la mano. Así está. Cuando no estoy en la buena, tú me llevas a hacer castillos de arena y los castillos se convierten en aldea, un pueblito donde no existen problemas. Y ahí soñamos con un futuro, que estemos bien, no hace falta mucho. Por un segundo nos olvidamos de todo. Aquí solo somos tú y yo. Vamos a besarnos frente a las olas. Aunque sea de piquito, de piquito, de piquito, pim, pim, Vamos a pim, besarnos pim, pim. frente a las olas. Hay mucho mosquito en la costa, baby, voy a ponerle un screen. Vamos a besarnos frente a las olas. Sudadita y soltera, y eso brilla como bling, bling. Vamos a besarnos frente a las olas. Vamos a quedarnos por Maya, después te llevo a Por eso es París. que me gusta ir contigo a la playita y llenarte de besitos la carita. Y un día juntito es lo que yo necesito. Sonriendo. Bad Bunnyren kontzertuaz hitz egiten ari ginen eta Bad Bunnyren kantu batekin jarraituko dugu. Beren Nueva York abesti ospetsuan zera dio. El perico es blanco, sí, sí, el tusi es rosita, no, no, mejor evita. Eta zer da ba tusi delako hori? Bueno, ba, kokaina arroxa. Eta hori da gure osasun sistemako larrialdi zerbitzuetan artatu behar duten droga berrietako bat. Pasa den astean aipatu genizuen, Donostian 2000 larrialdietako profesional elkartuko zirela SEMES kongresuan. Bada, elkartu dira, eta bertan oso gai interesgarriak jorratu dituzte. Tartean, ze erronka dituen gure osasun sistemak, ze erronka dauden larrialdi zerbitzuetan, eta ondorioztatu dute, adibidez, kokaina arrosa eta oxido nitrosoa badela, profesionalek aurre egin beharreko droga berrietan agertu diren izenak direla, eta horretaz pixka bat gehiago jakiteko, Cristian Fernández Barreras, Osakidetzako emergentzietako komunikazio arduraduna dugu telefonoaren bestaldean. Egun on, Cristian. Kaixo, egun on, eskerrik asko deiagatik. Bueno, ba, jakin dugu, txoritxo batek kontatu digu, kongresuan aritu zaretela, erronken inguruan hitz egiten, eta erronka bat badela, ba, droga psikoaktibo berriei nola aurre egin, egia da gertatu zaizuela, bueno, geroz eta kasu gehiago daudela eta egokitu zaizuela artatzea? Bai, gero eta gehiago daukagu gauza hau, gainera, bueno, lehenengo eta behin, eskertu nahi nizuen hau, eta esan nahi dugu urgentziak eta emergentziakoak gaudela hemen, eta komunikazioakoa lankide batek da, Iñaki Gutierrez, baina postu edo ardura hau eman dit, Tusiri buruz hitz egiteko. Eta esan nahi duguna da, erronka oso importantea dela guretzat, ze Tusiko konposizioa ez dakigu zein den, eta MDMA, kokaina, ketamina, eta gauza asko ditu, eta horregatik ez dakigu zein gauzak gertatu likeen pazienteei hau hartzen dutenean, eta guretzako oso paziente ezberdinak ikusi ditzakegu hau hartzen dutenetan. Ze hori da, lehenengo gauza agian entzulei argitu beharko geniekena, kokaina arroxa izena du, baina ez da kokaina soilik. Ez da kokaina, ez da, dauka ketamina, MDMA, anfetamina, denetarik, eta bertan daukagun esandakoa problema, ez dakigu zer gertatzen den. Askotan pazienteak jartzen dira, hau da, konortearik gabe, eta daude lurrean, konorterik gabe beste medikazioa izan balitz bezala. Edo beste batean da zombi bat bezala. Hau da, la droga zombi esan dutenean beste medio batean edo horrelakoa, ikus like paziente batek superagresiboa eta dauka burua galduta. Guretzako berarekin hitz egiterakoan edo beraiei laguntzerakoan oso zaila da hau. Ze ez dakigu nola harrapatu alde batetik edo bestetik. Eta, bai, esan. Eta nola prestatzen zarete zuek, ez? Urgentzia eta larrialdietako eta emergentzietako profesionalak horrelako zerbaiten aurrean, ez? Ze gauza bada, ba ezagutzen duzuen zerbait artatzea, eta beste gauza bada, ba ez dakit merkatura iritsi berri diren beste droga batzuekin lantzea. Nola prestatzen zarete horrelako kasuetarako? Ba, pues hau da lehenengo eta behin protokolo zehatzak eukitzea badakigun drogekin. Hau da, droga ondo ikusita edo eta ondo ikasita baldin badugu, hori ja ez da gure problema, ze problema handi bat da, baina badakigu nola tratatu. Bale, hauek ja ez daukagu hemen, baina droga tusi eta hauek sartzen direnean, sartu behar ditugu gure prestakuntza edo gure ikuspuntu guztiak pazientea ikusten dugunean. Ja, bertan daude keinu edo seinale berezitxoak alde batera edo bestera joateko. Hau da, pupilak handiak edo pupila txikiak. Hau da, pazientea dago superlasai edo superagresibo. Gauza horiekin eta baita kontekstua, ez da gauza bera, rave bat batean egotea edo chemsex berri honen modan pazienteak ikustea. Guk askotan kalean ikusi dugu, kalean, etxetan edo hoteletan, pazienteak kontekstua bidaltzen digute droga bati buruz pentsatzea edo beste bati buruz pentsatzea. Eta uste duzu, bueno, kontsumo hauen gorakadan sare sozialek eta edo kontsumitzen dugun, ez dakit, telesailek edo pelikulek eta eragina daukatela? Oh, galdera ona, eh? Guau, harrapatu nauzu, baina ez dakit eragina duen, baina importantzia duen honi buruz hitz egiteko. Zeren eta normalizatu behar ditugun, normalak diren gauzak, eta hau askotan gertatzen da. Hau da, gertatzea askotan ez da normala, arrunta baizik. Arrunta bihurtzen da telesailotan, webgunean, TikTokean eta horrelako askotan, berari buruz hitz egiterakoan eta normala dela esatean, igual, jendeari bidaltzen diogu mezua hau normala dela. Eta ez da normala, bere bizitza askotan, dago muga batean. Osea, eduki ditugu paziente askok intubazioak, parada kardiakak eta gauza oso, oso, oso larriak. Gainera kokaina baita, droga tusi honetan kokaina asko dago. Eta eduki ditzakegu infarto bat drogagatik. Kokainak infartoarekin, harreman asko ditu eta erlazionatuta dago. Eta azken finean ezin dugu hau normalizatu. Eta importantea da baita TikTokean eta gauza guzti horietan, jende asko ateratzen da, tontekeria baldin bada, edo rave batean, pues hau hartzen, ez dakit zer hartzen, importantzia handia dauka, eta baita zuek, eta baita guk, hau medikuak, erizainak, teknikariak, osasungintzan gauden guztiak, informazioa eman behar dugu, eta eskertzen dizuegu periodistei eremu honetan gauza bera esateko, ze normalizatzen dira gauzak oso, oso, oso larriak eta importanteak direnak. Orain, gure entzuleen artean, egongo da norbait pentsatzen ari dena, bueno, baina kokaina arroxa hori niri urruti geratzen zait, hori nik ez dut kontsumitzen, edo nere inguruan ez da kontsumitzen, baina bueno, egun hauetako kongresuaren, niretzat ondorio interesgarrietako bat da, baietz, kokaina arroxa eta oxido nitrosoa, aurre egin beharreko droga berriak direla, baina hala ere, alkohol kontsumoagatik, jarraitzen duzuela jende asko eta asko artatzen, eta alkoholak, jarraitzen duela izaten, bueno, arazo askoren iturri. Alkohola da arazorik larriena, zeren eta bolumen edo paziente asko, etortzen dira, edo atenditzen ditugu kaleetan, etxeetan, diskotekan, eta baita larrialdietan, alkohola hartzen dutelako. Eta gainera dago, hau da, kontzientzia sozial gero eta, bueno, a ber, hau da nire sesgoa, barkatu, guk ikusten duguna. Ez dakit, guztiak, 25 urte, 20 urte eduki ditugu, eta lankide batek normalean alkoholari pasa da. Baina gauza batzuk bat da alkohola hartu eta pizkatxo bat mozkortuta egotea, eta beste gauza bat da konorterik gabe egotea, eta zure bizitzan, leku larrian ipintzea alkohol gehiegi hartzegatik. Bakizu zer esan nahi dudan, azken finean, zuen lankideak, osea, zuk eduki dituzu ziur aski lagun batek parranda batean egon behar zarela berarekin. Berarekin egon, edan ura, egon lasain, hemen nago, tal. Pues zaindu, lankideak zaindu kuadrillan, beti egoten gara kuadrillan eta zaintzen gara gure artean. Eta guk ikusten ari gara normalean, Hori gero eta arraroa dela. Osea, jendea bere lagunekin gero eta, bueno, bai, pues mozkortu da, bera jakingo du zer egiten duen. Eta bat bira deitzen dugu, guk horretarako gaude laguntzeko, jendea laguntzeko eta egin behar ditugun gauzak egiteko. Baina ezin ditugu larrialdiak mozkorrei bete, mozkortaz bete, barkatu. Bai. Bakizu, festak daudenean, da ikustekoa, zu joaten zara Donostiko larrialdietara, edozein larrialdietara, eta dago hor, ezin ditugu hainbeste paziente begiratu, eta gero bihotz geldiketak, infartuak, hemorragia zerebralak, eta guzti hori gertatzen da. Eta da importante hau da umeen edo gazteen, ez dakit nola esan, hizkuntza ez, irakaskuntza. Bai. Badakizu? Bai. Eta honi buruz importantea da. Eta leku honetan barkatu, pizkatxo bat urduri nago. Hau da, eremu honetan edo 5 minutu honetan eskertzen dizut hori esateko, hau da, leku aukitzea, zeren eta jendeari hori bidaltzea edo hori haiekin hau konpartitzea importantea da. Mozkortzea ez da tontekeri bat. Gero daude hepatopatiak, gero gaude gauza larriak honen atzetik. Eta ez dut esan nahi, zuk joaten zara txokora edo joaten zara afaldi batera eta hartzen duzu, jo que sé, ez dakit, zerbeza bat, ez dakitxo. Baina bestea oso kontua handia eta larria da, Ba, eta gainera ikusten ditugu, barkatu, Bai, lasai. Ikusten ditugu, guk egiten ditugu askotan festetan, dispositibo riesgo previsible deitzen dena, eta ipintzen ditugu karpak eta guzti hori jendea pues ondo zaintzeko. Eta da, guk esaten dugun askotan, vomitodromo bat. Osea, hor daude gaztetxoak, botaka eta botaka, eta zuk esaten duzu, mesedez, jo, Ezinezkoa da, baina bueno, pixkanaka, pixkanaka. Bai, pixkanaka, eta bueno, zuek ari zarete lanean, aipatu duzu protokolo berriak, eta Hori da. Bueno, horrelako bilerak eta aurkezpenak, eta bueno, ba, gaia lantzeko eta denon osasuna hobetzeko, ez? Ez dizkizut minutu gehiago lapurtu nahi, eta horregatik galdetu nahi nizun, bueno, ze garrantzia duen, ba, ez dakit, orain ikusi dugu, ez, kongresua egin dezuela, ba, horrelako topaketak egitea profesionalen artean, ba, arazo edo erronka hauei aurre egiteko, zenbateko garrantzia duen horrek, zure ustez? Hau da derrigorrezkoa. Hau, erronka hauek guztiok batera, aurre egiten ez badiogu, ez ditugu gaindituko eta ez ditugu irabaziko. Eta honetan ikusten dugu, pues ez da gauza bera, Ibizan hartzen dituzten drogak, Bizkaian, Donostin, Gaztela eta Leoi edo Amsterdamen. Osea, ez da gauza bera. Eta hemen, azken finean, mahai generalak egiten ditugu gauza askoei buruz, eta bertan ikuspuntu ezberdinak ipintzen ditugu mahai gainean. Eta horrela, guztion artean, atera ditzakegu protokoloak, soluzioak eta aurrera joateko bideak. Ba, esker mila, hau guztia azaltzeagatik, esan duzun bezala ez da tontakeria bat eta ezin ditugu horrelako gauzak normalizatu eta asko eskertzen dizugu, ba, bigarren kafean gurekin hitz egiteko tartetxo hau hartu izana, mila esker. Eskerrik asko zuei eta eskerrik asko Donosti hau egiteagatik. Agur bero bat. Agur. Entzuleo, Cristian Fernández Barreras, Osakidetzako emergentzietako komunikazio arduradunarekin aritu gara azken minutuetan, bagoaz aurrera gonbidatu gehiago izango ditugu segituan eta hementxe gurekin bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on, Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten. Jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan, 611 411 868. Egun on, ongi etorri Naiz irratira. Egun on Peio, egun on entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz irratiak informazioaren haria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio bat dela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Guk identitateaz haratago, mugaz gaindiko estrategiak, ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez, eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire Osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure Osakidetza gero eta ahulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin, Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkerrak nahi badu irabazia Ipar Euskal Herri hontan, gu gira lehen indarra EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an, hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Asiron famatu hura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelehenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behar zen talde guztiekin PSN barne. Ekaina hastapenean ziren tendentziak indartuz doaziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian bakarrik, gure ikerketa Hego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren hariaren lehen edizioa astelehenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz Irratia. Musika ez da soilik entzuten den artea, bizitzen den esperientzia ere bada. Kontzertu batean, entsegu batean, edota etxeko logelan instrumentu bat esku artean dugunean. Musikak pertsonak elkartzeko eta istorioak kontatzeko gaitasuna du. Musikari gazte askorentzat prestakuntza ez da bakarrik instrumentua jotzea. Beste musikari batzuekin elkarlanean aritzea, taldean ikastea eta esperientzia berriak bizitzea ere bada. Hain gura jaso guztia dago ikuskizun. Horregatik dira garrantzitsuak gazte talentuak sustatzen dituzten egitasmoak. Horietako bat da Euskal Herriko Gazte Orkestra. Urte luzez Euskal Herriko musikari gazteen topagune eta ikaskuntza gune izan den proiektua. Bertan, musikari gazteek goi mailako prestakuntza jasotzeaz gain, orkestraren dinamika bertatik bertara ezagutzeko aukera dute. Baita etorkizuneko beren ibilbide profesionalerako tresnak eskuratzekoa ere. Hil ondoren bizi horrela irrikatsu olatuak irensteko mila lo. Gaur mundu horretara hurbilduko gara. Nola hasten da gazte bat musikan? Zer ikasten da horrelako orkestra batean? Nolakoa da entseguen eta kontzertuen arteko egunerokoa? Eta zer amets eta helburu ditu gaur egun musikari gazte batek? Galdera horiek argitzeko Markel Zeberio musikari gaztea dugu gurekin. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, eskerrik asko. Bueno, Markel, lehenengo bigarren kafeko bi galdera ofizialak egin behar dizkizut. Nik bi botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bat. Vale. Orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela. Baina, claro, ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, ez daukala hainbesteko denbora, baina konta dezakela etapa zehatz bat, etapa bat. Etapa hori izan daiteke aste bat, 3 hilabete, dana dalakoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat. Eta bigarrena da ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Uste dut galdera hori egin diogun, bai, oso urruti geratzen zaizula, eta uste dut galdera egin diogun pertsona gonbidaturik gazteena zarela. Baina esan bezala, zuk aukeratu dezakezu pelikularena edo hiletarena zein erantzun. Igual pelikulana. Espero hiletarena handik. Pues, igual esango nuke nere, bueno, azkeneko 2 urteak edo izan diala bizitzan interesgarriena, kontatzeko pelikula bat egiteko moduko urteak, eta bai, azkeneko 2 urteak. Ze ondo. Bueno, ba, bigarren kafeko galdera ofiziala erantzuna, orain bain, Xabi, sartuko gara mamian eta musikaz hitz egingo dugu. Hori da. Tal, lehenengo hautatze prozesua, hegoko hautatze prozesua edo entzunaldi horien aurretik, jakineko genuke zertan dabien, ba, azken egun hauetan Markel Zeberio. Ba, bueno, duela urte bete ja, hau lehenengo kursoa musikenen ikasketak egiten ari naizela, biolontxelo ikasketak, eta bai, azkeneko urte hau han ikasten pasa dut. Jakingo duzu, konturatuko zinen duela gutxi publikatu direla entzunaldietako emaitzak. Zuk zure kasuan nola bizi izan zenuen prozesu guzti hori? Ba, ni egon duela 2 urte lehenengo aldiz, lehenengo egonaldi batean izan nintzen. Kasu hortan gonbidatu bezala, txelo falta zialako eta bueno, askotan plantilla betetzeko kanpoko jendea deitu behar da. Eta aurreko urtean bai izan zen lehenengo aldia frogak initula. Eta frogan, nik uste dut COVID garaietik frogak online egiten hasi ziala. Eta froga prestatzeko egin behar dan bakarra da bideo bat grabatu zure froga moduan, bideoa hegoko zuzendaritzara bidali, eta haiek, ba, ez dakit zenbat bideo ikusi behar dituzten, baina ikusi ondoren denak erabaki zein sartze den, eta edo zein geratzen kanpoan, edo zein suplente bezala. zaila. Bai. Nik bideo horren inguruan duda bat, o, kuriositate bat sortu zitzaidan, hor, egon naiz irakurtzen betebeharrak edo baldintzak, eta enkuadraketa finkoa bat eduki behar du, zu azaldu behar zera, ez dakit piano laguntzaile baldin baduzu, bera ere azaldu behar da, zure kontrakamara bat azaldu behar da. Enkuadraketa guzti hori egiteko, malabareak edo egin behar izan zinituen, edo nahiko erraza da hola, hainbeste gauza esplikatzerakoan? Ez, ni pianista gabe egin nun froga, eta orduan, etxeko salan grabatu nun, de hecho, uste mobilarekin grabatu nula, mobila tripode baten jarrita eta hor paret txuri baten, esate du fondoa garbia izan behar dala. Fondoak ez duela atentzioa deitu behar. Hoi da. Ni hasi naiz irakurtzen eta gogoratu dit, zuei agian ez zizuen harrapatu, neri harrapatu zidan Batxipin, azterketak egiterakoan, egin behar ziren malabareak kamerarekin, pantaila ikusi, eta esan dut, uf, hau galdetu behar da. Antzeko zerbait. Ez zitzaigun tokatu, Xabi. Ez. Ez, ja. Batzuk oraindik. Ja, zahartuta bai. Eta behin, bideo hori grabatu duzula eta zuzendaritzara edo idazkaritzara bidaltzen duzunean, jasotzen duzun mezu extraik jaso dutela bideoa, konfirmatzeko mezuren bat, edo emaitzak atera arte airea hor egoten da? Ba, egia esan ez naiz gogoratzen oso ondo, baina bideoak uste dut gaina bidali behar diala, korreoz bidali beharrean YouTubeen igo behar dia, okulton edo... Eta, bueno, zuk orduan, ja bideoa bidali ondoren ikusten zoaz, a ber zenbat bisualizazio dauzkan bideo horrek. A ber ikusi duen, a ber ez duen ikusi. Eta orduan, bueno, no, nei ez dakit iritsi zitzaiten jaso zuen nik esatezun mezuik, baina ondo egin baldin bazuena, suposatzea jaso duela, así que igual bialtze du, baina ez goatzen. Claro, bat batean zuk igo duzu bideoa, dauka zero ikustaldi, eta egun batetik aurrera bat batean, epa, norbaitek ikusi du. Bai. Eguna, eguna, zifra goraka, goraka, eta esan Bai. Agian bai ikusten dut eta bai hartzen dute. Eta gero, zure kasuan, Esan duzu ez zela gogoratzen ea mezurik edo jarri zuen. Prozesu guzti hortan nervioso egon zinen? Bai, bueno, bidali ondoren egia esan ahazte zea, ze beste gauza batzu dauzkazu egiteko, eta eguna iristen doan heinean orduan, bai haste zea urduritzen pixka bat, ze jartze du azkeneko egun bezala, egun jakin baten aterako diala lista horiek, baino aurreko egunetan zuk ez dakizu igoko dituzten, edo egun hortan bertan igoko dituzten, orduan bai zoaz ikusten eta pixka bat eguna iristen dan heinen urduriago jartzen. Eta gero, behin, pentsatzen dut mezu bat edo bidaliko dizutela pribatuaz emaitzak atera baino lehenago, hautatua izan zarela, hala da? Uste dut ezetz, eh? Ja behin emaitzak ateratzen diala, zu sartu hartzea hegoko web horrin, eta han ateratzea lista, eta zu, a ber, zure izena dan edo ez, eta Gogorra, listan beraka Bai, bai. Buah. Ba, toki gehienetan bezala, eh? Han Musikenen bertan listak ateratzen dira. Bueno, igual aurretik deitu ite zaitu irakasleak, baina bestela lista ateratzea eta zure DNI-a izena baldin bada ondo bestela. Ni nahiko pertsona urduria naiz zentzu horretan, egunerokotasunean lasaia, baina horrelako emaitza baten zain nagoenean, nahiko pertsona urduria eta uste dut gaizki eramango nituela, egun horiek. Nei behin amak egin zian horrelako lista baten irakurketa eta txantxa batez nere izena ez zuen esan nahita, eta ni ja desilusionatuta. Ai, gaixoa. Hortik aurrera nik irakurtzen ditut lista guztiak. Hori ez da egiten. Azpare. Bai, azterketa guztien notak, eta nik. Hori ez da egiten. Gero bai, hautatuen zerrendan ikusi dut daudela titularrak eta ordezkoak. Ordezkoen jarrera edo joera zer da? Lehenago batek ezin baldin badu entzunaldiren batera joan edo bere ordez joteko? Bai, urtean zehar daude normalean bi egonaldi, eta egonaldi bakoitzeako plantilla bat osatze du orkestak, baino daude kasuak, jendeak ezin duela, fetxa horietan ezin duela bategatik edo bestegatik egonaldira joan, eta hortako dago, bolsa moduko bat, suplenteen, zerrenda, eta titular horietako batek faiatze badu, suplente deitzen zaie, eta suplente guztiak barruan badaude eta oraindik jendea falta balin bada, niri orain dela 2 urte gertatu hitzaiten moduan, Eio orkestatik hartze dute normalen jendea, dala Euskadiko ikasleen orkesta, ez dakit 18 urte bitarteko ikasleen orkesta. Eta hor, kuriositatez, zerrenda dago sailkatuta instrumentu bitartez. Badago instrumenturen batean jende gutxiago egote hori, orduan zure probabilitatea hautatua izateko handiagoa dena? Bai, azkenean orkesta bat osatzeko ezin dira instrumentu kopuru, osea, instrumentu bakoitzean kopuru berdina ezin du egon. Orkestaren gehiengoa sokazko instrumentuz osatuta dago, eta gehiengo horren baitan gehienak dira biolinak. Orduan, ez du esan nahi biolina jotze baduzu aukera gehiago dituzunik sartzeko, ze behar bada biolin gehiago aurkeztuko dira, oboeak baino egia da oboen, plazak normalean 2, 3 gehien izate diala, eta, bai, seguramente bai daukatela zailtasun gehiago, sartzeko. Azkenean bi plaza daude eta biolinetan edo txeloan ere baita askoz plaza gehiago daude. Eta hor, aipatu duzu udarako egonaldiak, ez? Beraiek deitzen zaituztela. Aipatu duzu aukera dagoela, adibidez, beraiek data bat jarri eta zuk joan, osea, posibilitate hori ez edukitzea, X arrazoiengatik. Hurrengo egonaldian zure postua bermatzen dizu joan ez zarelako, edo behin agian ezin zara joan eta txanda pasa edo egiten dizute? Normalean, bueno, ez zait oraindik gertatu, baino egia da gero, urtero egite dira, orain arte urtero egin dira froga, ireki dira frogak, ikasleentzako, baino nik, adibidez aurreko urtean egin nituen frogak eta egonaldi guztietara joan naizenez, ez ditut egin izan behar hurrengo, osea, urte honetaratako frogak, zuzendaritzakoek. Konstanteak izan gean horiei nolabait sari bat eman digutelako eta beste urte bat jarraitzeko aukera eman digutelako. Eta normalean egonaldi guztietan egon ez diren jende jende horrek ez du aukera izan urte bat gehiago jarraitzeko eta behar bada proba egin behar izan dute berriz. Eta hor, esan duzu ez, agian sakrifizio bat egin behar dela denetara azaltzeko. Zure kasuan aipatu duzu, eta jakin nahiko nuke urte bete gehiago eman dizutela. Topaketan jartzen du 2 urteko... Bai, eske uste dut aurten aldatu bai, du, eta hemendik aurrera froga egin ondoren 2 urteko... 2 urteko bermatze hori duzula. Bai. Zure kasuan urtebetekoa zen eta bai, idazkaritzatik... Bai, esan ziguten urtebete gehiago jarrai genezakela. Eta hasieran, elkarrizketaren hasieran aipatu duzu, zuk jadanik 2 urte egin dituzula, baina lehenengo urte hori edo lehenengo egonaldi hori gonbidapen baten bitartez. Kasu horretan, zer da, beraiek zurekin kontaktatzen dute? Bai. Edo zuzenean Musikeneko... Ez, gainera Musikenek izatez Egokin ez dauka inongo erlazioik. Egia da Musikeneko ikasle asko daudela orkestan, baina urte hortan justu oporretan nintzen uztailan, eta uztailak 12 edo haste zan egonaldia, eta kasualidadez txelo bat falta zan, eta Germanek Hegoko koordinatzaileak deitu zian, esanez biolontxelista bat falta zela plantillan, eta Eihoko listetan ez dakit orden badagoen, baina nere izena eman zutela, eta horren bitartez orkestan parte hartzeko aukera neukala, eta nik baiezko eman nuen. Eta behin, pentsatzen dut egonaldietan sartua eta orkestrara joatean, barruko giroa musikarien artean ona izango dela, ez? Bai, hasierako urteetan, Heio txikin duela, ja, ez dakit, 7 urte edo, egia da, Tolosatik ni nahiko bakarrik joten nitzala, kontserbatoriotik zijoan jende pila bat ni musika eskolatik, eta lagunak egite hoi izan munduko gauza errexena, gero beti ezautze izan ditun gertuko jendea eta lagun, bueno, ateratzen zinan beti lagun askokin, baino egon bai da, eta zarra egiten zozen einen, bueno, zarra. Zarra. Urteak betetzen zoazen. Bai. Hemen gazte eta zaharraren kontzeptua Ba, heldutzen zoazen heinean. Heldutzen zoazen. Gazterean hemen. Ba, gero ez da, bueno, abilizia sozial askoz handiago daukazu, eta errezagoa da lagunak egitea, eta bueno, egon Tolosatik edo kuadrillatik kanpo dauzkaten lagun onenetariko orkestakoak dira, así que... Eta badago baten bat, adibidez, lehenengo pauso horietan ezagutu zenuna, ez dakit, Tolosa ingurukoa edo, eta orain kontaktuan jarraitzen duzutena? Tolosa ingurukoa igual ez, baino duela 5 bat urte Eioko egonaldi batean ni joan gelakide gabe, zean gela lo egite deu egonaldi osoan zehar, eta zure, bueno, gelak dira normalen bikoitzak, eta berez gelakide batekin joan behar duzu, baina jendea dijoa gelakidei gabe, eta ba, urte hortan justu Lekeitioko tipo batekin tokatu ditzaiten loitea, Gorka trompetista bea, eta ordundik aurrera urtero beakin jarri nintzen, eta orain arte bea Bartzelonan dago ikasten, baina ordundik orain arte ba, lagunik onenetarikoa da, eta kontaktua mantentzen du. Eta orain sartu berri diren ikasleetatik edo musikarietatik baten bat ezagutzen duzu? Lista berri honetatik? Bai, bueno, azkenen nola gertuko jendea dan jende gehiena, ja koinziditu dut beste egonaldi batzutan, edo izenez ezagutze ditut, edo eta orkestan ja badamakizkite 2 urte beste Tolosako bi mutilek, Aitor eta Manex perkusionista diala, eta bueno, behaiek eta askoz, bueno, ja ia famili txiki bat bezala da, urte asko goazen jende horrekin. Eta aholkuren bat eman beharko bazenio sartu berri den bati, zein izango zen? Agian ez da gauza asko aldatuko, gauza berdina egitea da, baina ez dakit, esperientzia aldetik behintzat. Ba, azkenen die 10, 15 egun disfrutatzeko, lagun artean jotzeko, festa pixka egiteko baita, eta ez dago alde handirik, Eion edo beste orkestatan iteanetik. Egia da Donostin dala eta kriston tokia dala ensaio eta kontzertuetako, eta hondartza oso gertu dagoela. Baina bestela ez dago aholkurik eman beharrik nik uste. Eta etorkizunari begira, pentsatzen dut 15 egun horiek oso garrantzitsuak direla, ez? Zure irudia edo Bai. sortzeko. Gehien bat, etortze dian irakasleek ezagutzeko, entsaioetan ikastean guztia, zuzendari berri bat ezagutzeko aukera baita, eta baita repertorio normalen, askotan oso exigentea, baina oso erakargarria eta gauza asko ikaste dira repertorio hori jotzen, orduan, bai, hor alde hortatik oso. Ba, mila esker, bigarren kafera etortzeagatik. Zuei. Hor entzuleen bat musikari baldin bada, aholkuak apuntatu ditzala edo papera apuntatu ditzala eta joango gara zure ibilbideari segitzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leihoak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundu hau, munduak gu ulertzen ez gintuenean, etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien dena. Eta aldendu nahi genuen horrezetatik, uste baino gertuago gaude jadanik, kaleak aldatu dira oharkabean, beste norabait begira geundenean, etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien denak. Etorkizuna ginenean, erreza zirudien, erreza zirudien, erreza zirudien, erreza zirudien, erreza zirudien, ederra zirudien dena. Kaleak aldatu, hala gu aldatu gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Eta oso ekimen polita iruditu zaigunez, ba, telefonoaren beste aldean dugu Nerea Magallanes proiektuaren kudeatzailea, Marijo Ruiz de Azuazu berdintasun zinegotzia, eta Rosarito Berasategi proiektuan parte hartu duena. Egun on, hirukote? Egun on. Bueno, irakurri dugu azkeneko asteetan aritu zaretela loreak josi eta josi. Ja bukatu duzue egin beharrekoa edo oraindik lore gehiago josi behar dituzue? Ba, oraindik pixkatxo bat falta zaigu. Ez asko, baina pixkatxo bat bai. Eta aipatu bezala gero asmoa izango da udaletxea apaintzea egin duzuenarekin. Hori da, udaletxeko goiko bi leihotan jarriko ditugu loreak. Hori izango da aurtengo proiektua, baina bueno, txoritxo batek esan digu, jada urteak daramatzazuela, bueno, kontu honekin eta kalean josteko eguna ospatzen eta egin dituzuela bestelako ekintzak, ez, zuhaitzak apaintzea eta denetarik, nola jaio zan ideia hau? Nola jaio zan? Ba, talde bat, elkartu ginen talde bat, emakume talde bat, eta zeo zer itukotan da nola, entzuten genuen kalen josteko egun ospatzen zala, eta guk ez zeo zer ikiagatik herri mailan hasi ginen, ba, gutxi batzuk hasi ginen. Eta gero, ba, gurekin batea ikastolako ume batzuke, ba, alkartuta. Eta gero, denboran poderioz, bos, hemen Nerea izan du maestra erakuslea, horrek erakutsi diu gauza asko egiten, eta gero ba, gauzak apaintzen, zuhaitzak, bati bat zuhaitzak, jundan urten dana pijamaik berri berri egin da, ipini egin duten danak. Así que oso dotore eukitu. Eta oraindio mantentzen die batzuk, eh? Beste batzuk eskue botatzen die baino. Eta aurten ba, tokatu da ba, udaletxea apaintzea. Eta gustora. Eta hurrengo urten ba, euskalo. Igual, parlamentu matea igual, emango gaitxu. Aipatu duzu dotore jantzi zenituzela zuhaitza pijamakin. Herritarrek Bai. gero errespetatu egiten dituzte zuen sorkuntzak? Normalen bai, normalen bai. Beti izaten da akatsen bat, baino ez, normalen bai. Oso ondo errespetatzen da. Bueno, aipatu duzu ez, hor, Nerearen gidaritzapean aritu zaretela. Nerea, nolakoa izaten da zure lana, zuk egin behar duzuna, bueno, prozesu honetan? Bueno, ba, lehenengo WhatsApp talde bat daukegu jostunena, ordun hor ideiak botatzen die, gero danan arten aukeratzen dugu ze ideia bideratu, eta gero nere lana da, ba, moldatu pertsona guztik egin ahal izateko patroiak egin, patroiak neurtu, ba, zuhaitzetan adibidez zuhaitz bakoitza bere neurri dauzke, orduan zati desberdinek prestatu, pixkat hori, bideratu, artilek aukeratu, kolorek, muestra txiki batzuk egin, erakutsi nola egin, da bueno, hori, da gero ja azkeneko muntaiare eta azkeneko retokek, ba, nik ematen dizkiot. Egia esan lan gogorrena da zan Nerea eta bere ama. Bere ama, egiten dute. Marian, bai. Zergatik, gero ja gu ja egiten duguna da, ba, bueno, ba, berak esandakoa edo erakutsitakoa, ba, aurrera eraman, ez? Eta gero lana eta sakabanatu egiten da emakumeen arten eta, baino bai proiektua, bai nola egin, bai zeak, haien lana da eta gero muntaia baita ere, ba, ia osoa haiek egiten dute. Orduan, lana ikaragarri. Bueno, pentsatzen dut, bueno, topaketa horietan, bueno, kakorratz lanak egiteaz gain eta, bueno, josten aritzeaz gain, sortzen direla espazio batzuk, ez dakit, hitz, berriketarako, hitz egiteko eta komunitatea sortzeko, ez da? Bai. Eta generazio guztitako jendea biltzen gea. Bai. Eta gustora gaina, gustora egoten gea. Oso gustora. Abi da, belaunaldi arteko harremanak ere sortzen dira, denetariko publikoa daukazute. Hori da. Bai, oso ondo. Hombre, normalen eta zeak, proiektua edo egiten dugunen lana eta egiten dugu jubilatune zan etzen, baino gero beti badagoela egun bat nun lan hori kaleratu egiten da. Eta orduan hor bai kalen, ba, umek eta ze gerturatzen die, eta orduan umentzako baita ere hainbat gauza prestatu egiten ditugu haiek egiteko, gurekin egiteko. Eta, bueno, ba desente etortzen die eta gustora egoten die. Haiei baita ere holako lanak egitea,. Bueno, pues gustokoa dute, ez, Nerea? Hori da, bai, gehien bat hori, bai, eta gaztenak, umetxok ikusteko zelan egiten dan, zelan egin dan bizi guztin eta ez galtzeko. Ikusteko beraiek ere egin daikela, da jarraitu daikela lan honekin. Hori bada gako garrantzitsuetako bat, azken aldian ari gara ikusten, ez, jostun lanak geroz eta gutxiago ikusten ditugula, edo geroz eta gutxiago jotzen dugula jostunengana gauza konpontzeko, ez, zerbait puskatzen denean adibidez, berria erosi eta aurrekoa bota, eta horrela gaizki ohitu garela, zuek ere nabaritzen duzue hori? Bueno, bai, baino geroz eta jende gehiago konpontzen du arropa. Ah, begira. Bai, zati ni dauket dendatxo bat erropa konponketak egiten ditutena, eta notatzen da geroz eta jende gehiago eta gazte gehiago gerturatzen dela erropa konponketak egitea. Orduan, ematen du jendea kontzientziatzen hasi dela. Ze ona, ze ona. Edo baldin badaukazu soinekoren bat edo zea, ja, zea, pues igual moldaketa egiteko, beste... Bai, nik uste gaur egun, bueno, nik ikusita nire alaba zea baita ere, nik uste gehiago, ba, berziklatzen dutela arropa eta zeak, nik esango nuke, eh? Bai. Notizio ona. Bai, erosten duzunen, dendan erosten duzunen beti dau konponketa baten beharra. Barrenak hartu, o estutu, o luzau, eta hemen ere, hemen dauku, hoi danak egiten dio. Bueno, Nerea, hemen aipatu dute aurten loreak udaletxea apaintzeko, baina ja datorren urtean parlamentura edo hemen proiektuak ez dauka etenik, ez? Jarraitzeko asmoa daukazute. Bai. Hau, aldan guztietan. Ingo deu parlamentue lorakin eta ministro eta horientzako ingo ditu pijamak. Aizu, ba, ez da ideia txarra. Bakoitza bere kolorearekin. Hoi da, bakoitza bere kolorearekin, eta bai, dotore. Bai, o korbatak igual, hori ere. Bueno, neskak, denbora gainera etorri zaigu, eta eguerdiko 12ak gainean ditugu, eskertu nahi dizuegu gurekin hitz egiteko tartetxo hau hartu izana, eta zorionak egindako proiektuarekin, zorionak oraina artekoagatik, jada urte batzuk badaramatzazuelako, eta animo, ze hemen gogoa badagoela nabaritzen da, eta aizu guk jarraituko dugu, joango gara bisitan ikustera zuen sorkuntzak. Vale, jo, ba, eskerrik asko holako zea ematea, tio. Bueno, muxu bat, agur agur. Bai, agur, eskerrik asko. Agur. Xabi, noa, eta guri iritsi zaigu, agur esateko ordua, astelehenean hemen egongo zarete? Ni bai. Ah, eta, ui, ama, agian noa ez, noa lasai, ez duela beste inork entzuten, egongo zara bai edo ez? Bueno, entzule, gu behintzat hemen egongo gara, Naiz irratian goizeko 10:05 asteburu ona izan dezazuela. Keep calm and bigarren kafea.